Astelena eta honat berriro ere Eusko ikaskuntzaren tartea. Sustraiak bila programa zariko gara gaurkoan, baina hori baino lehen Eusko ikaskuntzaren agendari dagozkion batzuk kontatu nahi dizkizuegu. Hasia daia da Euskal narratibari buruzko hitzaldi saioa. Literatura eta gatazka titulupean joan den asteazkenean hasi zen Ibon Egaña literatur kritikaria aritu zen. Hurrengoa berriz martxoaren 29an izanen da. Apalategi hizlari eta jorratuko duen gaia literatura ala konpromisoa. Hirugarren saioa berriz apirilean izanen da Eider Rodriguezen eskutik, gaia ume bat gerrari begira. Azkeneko saioa berriz gure kontu triste hori Aingeru Epaltzaren eskutik. Hori beraz alde batetik, baina sustraiak bila egitarauaz hitzekin nahi dizuegu jarraian. Eusko ikaskuntzak Eusko Sareren bitartez sustraiak bila programa antolatu du. Helburua, hemengo eta Amerikako euskaldunak zenitartekoak harremanetan jarri. Kanpaina honen arduradun da Nerea Pikabea. Harekin izan dugu elkarrizketa, hasteko Eusko Sare zer den azaldu digu. Eusko Sare da interneten dagoen plataforma bat, interneten dagoen webgune bat, eta nolabait ere Eusko Sareren helburua da munduko euskaldun, euskal herritar, euskal jatorriko pertsonak, eta euskaldunen lagunak virtualki elkartzeko gune moduko bat, ezta? Nolabait ere euskaltasun hori modu batean edo bestean sentitzen duten guzti horien sare virtual bat sortu nahi da, nolabait ere alde batetik bai harremana berreskuratzeko, harremana sortzeko, eta elkartruke sozialak, ekonomikoak eta bestelakoak egin alizateko. Baite diasporan eta dagoen jendea bizkat harremanetan eta ez da? Hori da, bai, ez da bakarrik diaspora, guk askotan beti emigrazioa ditza egiten dugunean diaspora tartzen zaigu gogora, hau da Euskal Etxeetan da mugitzen den jendea, baina diasporaz gain badago jendea beste herrialdetara, beste arrazoi batek bultatuta joan dena, ikastera, edo hango norbait ezagutu delako eta neskunduta bizi delako, eta zentzu horretan munduko edozein tokitan aurkitu dezakegu euskaldun bat edo euskal jatorriko bat, eta horiek ere sartzen dira, horiek ere lekua badute Eusko Sare izeneko sare virtual honetan. Bai, eta horren barruan programa bat jarri duzue martxan, sustraien bila, ez da, zertan da, zer da programa hori? Hori da, sustraien bila izeneko egitasmoa da zerbitzu bat, Eusko ikaskuntzak Eusko Sare plataformaren bidez nahi duten guzti eskaintzen dien doaineko zerbitzua, eta egitasmo honen helburua da nolabait ere emigrazioaren ondorioz hemen Euskal Herriko familiarekin ara emigratutakoek galdu zuten, familiarekin galdu zuten harreman hori berreskuratzea, ezta? Esan bezala emigrazioaren ondorioz jende asko dago diasporan bizi dena, jende horietako batzuk badakite bere aitonari edo aitari entzun diotelako aitona edo dela delakoa euskal jatorrikoa zela, baina ez dute beste informaziorik. Denboraren poderioz belaunaldien aldaketarekin harreman hori galdu egin da, eta orduan Eusko ikaskuntzak pertsona horiei, eta baita hemengoei ere, eskaintzen diena da familia hori, sustrai horiek aurkitzea, ezta? Eusko Sareren bitartez sustrai horiek bilatu egiten dugu, ala eskatzen dutenei, eta ala behintzat lortzen dugu familiaren bi alde horiek kontaktuan jartzea. Eta programa horrek lehenengo maitzak, lehenengo fruituak ere izan ditu. Zenbat izan dira eskaerak eta jada zenbat familia jarri dituzue harremanetan? Bai, hori da, Eusko Sare iraiaren erdialdean, iazko iraiaren erdialdean jarri zen interneten, eta geroztik, 5 hilabeteren buruan esango genuke, 150 gora eskaera jaso ditugu,
eta momentuz 23 familia lortu dugu aurkitzea, ezta? 23 euskal familiaren lokarriak berreskuratzea lortu dugu. Esan behar da gainera, 23 horietatik gehienak Nafarroari dagozkiola. Hau da, eskaera egin duten pertsona horiek batzuk egiten, Nafarroan bazutela familia, beste batzuk etxekiten ezer, besterik gabe Euskal Herrian zutela, eta bai gehienak hemen bere garaian Nafarrotik emigratutako pertsonen ondorengoak, ezta? Gainera, ez bakarrik telefono eta internet bidez, baizik eta badakigu kasu batean behintzat aurrez aurre elkarrekin egoteko aukera izan dutela. Bai, hori da, bai, normalean zaila izaten da, zeren eskaera egiten duten familiak eta berez Euskal Herritik kanpora emigratu zutenak gehienak Argentinara joan ziren eta une honetan zaila da, esan nahi dute Argentinatik ona etortzea, ala hemendikara joatea, esan nahi dute bidaia horiek ez dira egunero egiteko modukoak ez. Zentzu horretan, zaila da kontaktu hori aurrez aurreko kontaktua izatea, ezta? Baina guk orain dela 2 aste lortu genuen, Nafarroako Mendabia herriko emakume bat, Rosaluz López, berak aldez aurretik Argentinara joateko asmoa zuen, bidaia hori planifikatu zuenean etzekien bere lehengusu txikia Buenos Airesekoa bere bila zebilela, eta tarte horretan Euskosaretik deitu genion esan ez aizu, Rosaluz, zure lehengusua Bibiana zure bila dabil, ezta? Eta orduan orain dela 2 aste izan zen Buenos Airesen, eta izan bezala antxe elkarrezagutu zuten, eta esperientzia oso polita, biak oso emozionatuta, eta nola baitere galdutako denbora hori berreskuratzeko gogonbiarekin, ez? Eta gauza kurioso bezala, normalean handik ez kontinentaren bezaletik, da, Ameriketatik etortzen dela eskaera, ez? Den guztientzat zabalik dago, ez da nerea? Bai, hori argi utzi behar da. Eusko Ikaskuntzak eskaintzen duen zerbitzu hau bi familiaren bi aldei eskaintzen zaie, hau da, edonor egin dezake eskaera. Dena den normala da, eskaerak normalean handik etortzea, nolabait ere eskaera egiten duenak ez baitu bakarrik bilatzen bere zandiarekin familia jartzea, baizik eta jakin nahi du beran nondik datorren, hau da, ze herritatik, herri hori nolakoa den, ze kolore duen, ze usain duen, ze hizkuntza hitz egiten den, kultura hori nolakoa den, nik uste dut eskaera hori egiten duenak hori ere bilatzen duela, ezta? Nolabait jakin, beran nondik datorren, ez? Hori hainbat urtetan, hori galdera ikurri izan den hori, ez? Sustraiak bila programa hortaz gehiago jakin nahi baduzue, zuen zenitartekoak aurkitu nahi baldin badituzue, Euskosareren web gunean bizita dezakezue 3 bikoitza euskosare.org elbidean. Bestela eta informazio orokorragoa nahi izan ezkero Eusko Ikaskuntzaren beraren gunera jo dezakezue 3 bikoitza euskoikaskuntza.org. Besterik ez entzule, badakizue datorren astelehenean berri ere hemen izanen gaituzuela Eusko Ikaskuntzaren tartean.